Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Kaixo, Ainhoa. Kaixo. Zer moduz? Oso ongi. Ongi? Gustora? Asko. Egona zara laban? Bai. Bai. Etortzen gara normalean. Bai? Laguna. Bai. Aprobetxatuz. Aprobetxatuz zer? Gaztelu plazan dagoela, baita ere, bailableen hor tarte horretan aprobetxatzen dugu baita ere etortzeko. Bai, ze, klaro, ze nik hemen zaitut, txistulari bezala. Zara beste hainbat gauz ere bai, baina gaur zaitut txistulari bezala, eta txistulari berezi bat, gero aipatuko dugu. Bai. Baina, ez zara Iruñekoa? Bai. Iruñekoa betidanik, eta txikitatik hartu duzu txistu zure tresna gisa zakit gustukoena bezala edo? Bai, egia da, hasieran izan zela pixka bat ausazko gauza bat. Bai? Iruindarra naiz, jaiotzez, baina gu beti denik bizai izan gara Zizurren. Orduan, gurasoek bai oso argi zuten, nahi zutela guk musika ikastea. Bai aizpa txikiak, bai nik. Eta orduan, joan ginen Zizurreko musika eskolara, bertan tokatzen zelako, eta orduan begiratu egiten dute pixka bat aukerak, instrumentu zeuden, zen izan ziteken egokiago, eta gauza baten artean eta bestean, eta azkenean txistu. Eta izan zen gauza bat pixka bat, agian, ez genuena, hasieran eman zuen kasualitatea zela, bai, ez zelako izan agian gehiagi pentsatu genuen zerbait. Baina nik orain ikusita, bai uste dut ez dela kasualitatea. Zeren pentsatzen dut, eta txistua da asko eta oso ongi egokitzen zaidan zerbait. Ze zentzutan? Ze zentzutan. Txikitatik etxan jarri izan digute musika mota pila, baina tartean musika folkloriko desente baita ere. Eta nik txikitan oso gustoko nuen. Bai. Baina ez de gustuko zenuen soinu, txistua toka soinu berezi bat. Bai. Ez bagaude oso ohituta entzuteko musika tradizionala, txistuak izan dezake bai keinu berezi hori, ez? Bai. Tonalitateak, direnak dira, volumenare dena da, pixkat, jendeak esaten du, es que es muy estridente. Batzutan bada. Baina ez dakit, agian txistua baino gehiago, hori folklore giroa, euskal kultura, euskal musika, bai gustatzen ezkidala txikitatik. Eta zer gustuko zenuen gehiago, txistua jotze hutsa edo txistuaren inguruan zebien giro osoa, hau da, musikan aritzea, zakit klasekidekin ibiltzea, musika sortzea edo? Claro, hasieran zen bakarrik musika eskolara joan, klase eman, bagenituen txistuz gain beste ikasgai batzuk, eta musika eskolan, nire gustora negoen. Klasekidekin genuen giro polita, gainera nire kurtso berean hasi ginen hainbat txistua zegotzen, uste dut, ginela 6ko talde bat, eta orduan, urteak pasala, jotzen genuen ikasgai gehiagotan elkarrekin, bagenituen baita ere konboak, bandak, orkestak, alakoak. Baina gero bai, hasi ginela kalera ateratzen, gutxinaka. Pixka bat errepertoria kontrolatzen genuenean, Ferminek bidaltzen gintuen Zizurko txistulari taldera, eta hor bai daudela ateraldiak kalean, jotzen dugu jaietan, jotzen dugu inauteritan, eta hor hasi zen bai giro gehiago sortzen. Eta hortik aurrera bai giroak atrapaten pila. Ez bakarri Zizurren, Zizurren jotzetik pasa naiz toki pila batera. Bai, toki guztietara. Eta hor bai giroak. Txistuari esker nik ezagutu dut jende pila, lagun asko, erdi mailan ikasten kontserbatorioan baita, eta horrek asko engantzatzen du. Eta gustora sentitzen zinen kalean. Esan nahi dut, gauza bat da ikastea toki itxitan plazara ateratzera. Esan nahi dut, hor dago ezberdintasuna, ez? Bai, bada, eta klaro, orain pixka bat pentsatuz lehen da biziko irten aldiak, gu ginen txikiak, den urduri, ateratzen ginen oraindik partiturekin, orduan, zen pixka bat,
ordura arte egin genuen gehiengoa zen, kurtso amaierako kontzertuak edo Eguberritan ateratzen ginen pixka bat jotzera, baina hori zen beste gauza bat. Hasieran bai zen pixka bat aldaketa ordulitasuna. Orain aldiz, iruditzen zait supernaturala. Bai, nik jotzen dut asko kalean, eta iruditzen zait oso naturala. Eta egia esan da gainera, iruditzen zait naturalago, edo ni neuk kalean jotzen oso nago, jotzen ditu denean txisto eta danborra. Egunen batez, danborra norbaiti utzi bar izan badiot, edo zer gauza batik ez badu danborrik, hor da pixka bat sentsazio arraroa. Biluzik, egon. Bai, pixkat biluzik. Edo erdi biluzik. Bai, eski justo horrela. Zuk ere sumatu zenuen ez, gaitasuna zenuela jotzeko eta ongi jotzeko. Zer esango zenuke den zakit birtutea edo zer behar du txistulari batek izateko txistulari ona? Galdero da superzaila. Bueno, zer daukazuzuk? Pues ez dakit. A ber, bai izan behar direla hasteko gogoa. Izan behar da gogoa, izan behar da interesa, eta instrumentu guztietan bezala, egon behar da bat prest, hanka sartzeko eta konstantzia handia behar izateko. Ez gara txistulari jaiotzen eta batean jartzen digute txistua eskuan eta badekigu denok jotzen. Ez, egon daiteke jendea hori gaitasun gehiagorekin edo gutxiago, baina baina baita ere sartu behar dira orduak ikasi behar da. Gero, musika, gero eta zenbat eta gehiago entzun, lehenagotik, hobe. Eta ez bakarrik tradiziozkoan, ikusten dut horrek niri lehen aipatzenak lagundu nahuela asko. Baldin badaukazu musika txikitatik agian presente edo musika entzuteko ohitura, suposatzen dut horrek ere laguntzen duela. Nire kasuan daukat oso garatu edo erreztasun handia belarria jotzeko eta belarriarekin edo daukan edo zer gauza. Abesten diaten edo zein melodian badukat gaitasuna jotzeko, transportatzeko baita ere momentuan. Nire muratzen zaidana da, pixkat, baita ere, teknikoki, eskuekin edo arnasketarekin adibidez, ez? Nola lantzen alda arnas hartzeko modua edo atzekin aritzeko, ez dakit, egiten zain? Ariketak. Claro, guk ikasketa profesionalak gauzatu ditugun txistulariek, bai ditugula kontserbatorioan ikasgaiak, txistua eta txistuaz gain beste batzuk, agian laguntzen digutenak, eta daude ariketa espezifiko pila. Bai, eta badago txiktuak dauka teknika oso garatu eta oso konkretua. Ez da kasualitatea. Honekin ez dut esan nahi, bat ere, hori, agian beste modu herrikoiago batean ikasi duten jendeak edo kalean jotzen ikasi duten jendearen teknika ez denik egokia, ez da bat ere. Ez da mespretsuko komentario bat, baina bai egia da, hori nik garatu dudala asko egiten ariketa konkretuak. Ariketa konkretuak mingaina lantzeko. Ariketa konkretuak mingainaren teknika hau lantzeko. Arnasketa, afinazio ariketak guzti hori badaude konposatuta konkretuki horretarako. Bale, galetuko izo goza bat, ze daukat buruan aspalditik agertu zaizkidan Instagramen bideo batzuk neska bat jotzen duena flauta. Eta flauta jo baino lehen hartzen du gailu bat, nola baiteko zakit bajita batekin, eta aspiratzen du, arnas hartzen du asko, eta gero jotzen du flauta. Ez zakit zuk erabiltzen duzun horrelako hori. Baiz, ez dut ikusi. Ez, baina bai egia da, hori, berak ziurrenik egingo duelarik eta hori, delako oso onuragarria, zakit, birikak guzti zabaltzeko, edo agian inkluso laringe, ez dakit zertarako egingo duen, baina fijo dagoela teknikaren bat edo zergati bat horren atzean. Bai, bueno, deskubrituko dugu igual, kontatuko diazu beste teknikaren bat, nahi bozu bukatuko dugu potetxoa, eta kontatuko diazu, orain zergatik bereziki, zurekin kontatu dugun, ze, uste dugu benetan albiste positiboa jaso duzula. Bale.
Bueno, aipatu dugu musika eskola, baina gero musika eskolatik salto bat egin zenuen kontserbatoriora. Bai. Nola izan zen hau? Musika eskolako 6. mailan nengoenean, Ferminek irakasleak proposatu zidan. Aizu, nahiko zenuke jarraitu txistu ikasten, eta nik baiet, nengoen pozik, gustatzen zitzaidan. Eta esan zean, eske, kontserbatorioan jarraitu dezakezu ikasten, eta, egingo dizute azterketa bat, sartzeko, klaro, sarrera froga. Eta ni, baietz. Urduitu zinen? Proposatu zidanean ez, gara azterketan ja, baina nik uste dut zela pixka bat, beste behin, hausazko puntua edo pixka bat inkonstiente. Klaro, nik nituen gara hartan, uste dut, 13 urte. Orduan, proposatzen dizute, nahi duzu jarraitu ikasten, eta ni, baietz. Eta pozik. Sarrera frogak egin dituen, gaindituta, eta hasi nintzen erdi mailako kontserbatorioan ikasten. Hor 6 kurtso dira, eta gauza bera, hor bai, agian integratu nuela gehiago txistuan nire bizitzan eta nire izaeran, nik uste. Klaro, musika eskolarekin konparatuta, klase ordu gehiago dira, ja badauka beste seriotasun bat, azken finean... Maila ere bai igotzen da. Noski, erdi maila profesional bat, kaina-kainita azkeneko urteetan. Orduan, hor bai, nik uste dut garatu dituela pila bat, banituen disiplina eta pixka bat hori ikasketekin koordinatzeko gaitasun hori. Eta horaldi berean baita ere, hasi nintzen, txistuagian kalean gehiago ezagutzen. Zeren hor, nik uste dut, 16 urte nituen erako, jajotzen nuela dantza taldeekin eta bar, irakasle izan nuen, Aitor Urkiza, urte batzuetan, kontserbatorioan, eta, lehendik banuen ezaguna baita ere, eta berak abisatzen ninduen, aizu, joko dut ezakit norekin, animatuko zara? Bai, ezakitze taldek behar du txistularia emanaldi honetarako. Eta hor, gutxinaka hasi nintzen. Gutxinaka, igotzen, emanaldi gehiago ematen, bai kaletik, bai beste tokitan, eta duela gutxi, dei oso importante bat jaso zenuen, ez da? Bai. Begira, justu hemen gaude, kasualitatez. Kasualitatez. Bai, duela hilabete batzuk, proposatu zidaten, nire txistu ikaskiderekin batera, Aitor Uharterekin batera, Iruñeko udal txistulari bandako parte izatea. Ea izan nahi genuen bandako kide. Hemen gauza da, Mintxo Garaikoetxea jubilatzen zela aurten, Mintxo egon da urte pila batez jotzen, ezagutzen du nuke mundu guztiak, izan delako Iruñerriko txistulari erreferente bat. Baina zalantzari gabe. Eta berak ja, postua utzi behar zuen, eta pentsatu zuten, zergatik kide bat sartu ordez ez dira bisartzen. Lehendabiziko historian baita ere. Eta biok ez baietz esan genuen, eta orduan bai Aitor bai ni, orain gara bandaren parte. Eta beste kontu bat, ezaugarri importantea, badakit errepikatu izan dutela asko, eta igual zurekin lotzen duten lehenbiziko titularra dela, baina lehenbiziko emakumea ere bai. Bai. Hori esan beharra da. Esan beharra da. Bai. Aurten bandan aldaketak egon dira, Mintxoren jubilaketarekin esan dezakegu etapa bat ixten dela eta beste bat ireki. Orduan lehendabizikoz izango gara 5 bandan, baina lehendabizikoz ere egongo da emakume baten presentzia udal txistulari bandan. Eta horrek zer suposatzen du? Ja, hitz egin duzu pixkat barrutik, edo ez dakit kanpotik ze sensazio izan du jendeak, ez dakit entzun baldin baduzu, edo zer jaso zenuen zuk? Bai, nik hasieran proposatu zidatenean, sentitu nuen alobua. Postasun handia, lehendabiziko gauza, postasuna. Gero baita ere, pixka bat urduritasuna. Normal. Claro, ni oso konstiente nintzen lehendabiziko izango nintzela. Nik banda ezagutzen duen aspalditik, bai kideak, bai gutxi gora bera, haien egitekoak, haien estiloa eta bar, Aitorrek bezala. Eta banekin lehendabiziko nintzela. Orduan alde batetik nahasten zitzaizkidan, Iruñeko udal txistulari izatearen ohorea, disfrutatzen nuen ohore hori, baina gero baita ere, badaukat erantzukizun puntu oso handia. Bertigoa. Pixka bat bai, urturi jartzen nintzen, baita ere pixka bat horregatik. Klaro, ni badakit,
ez dela egon nire aurretik beste inor, eta orduan, pues, nik egiten dudanak marka dezakera pixka bat hemendik aurrera gertatuko dena. Orduan, pues bueno. Eta anekdotak izelen egon gara komentatzen ofean, nola ere, detaile txikitan, dirudienez txikiak, nabaritzen da ere ezberdintasun adibidez, aipatu ditugu trajeak. Diseinatzen dira ere trajeak, ez? Eta orain arte, traje guztiak egin ziren gizonezkoentzat. Bai. Gizonezkoentzat diseinatuak, gizonezkoentzat eginak, eta gizonezkoen neurrira. Hori da. Hemen arazoa ez da hainbeste diseinua edo, baizik eta nire neurriko trajerik ez zegoela. Hori da. Iruñeko udalak, prozesio trajetaz ari gara beti, gala trajetaz. Iruñeko udalak baditu traje sorta batzuk, egiten ziren diren garaietan, egiten ziren jotzen zuenaren neurrira, eta orain arte jotzen zuten guztiek gizonezkoak ziren. Orduan, naiz eta gizonezko berriak sartu bandan, ez da egon arazo nabarmenik, ze gutxi gora bera moldatu izan direnen arte. Claro, nik mintxoren trajearekin ezin gora. Denankaz gora, jazta. Denankaz gora. Orduan, sortez, moldatu ahal izan didate, aurtengo Sanferminetarako udalak zituen traje zarretako bat, eta hemendik eman nahi dizkiet eskerrak lanean ibili diren bai Edurne bai udalaren tajo de konfekzion ditzen data de beste kideei, jarri zituzten pilak eta aste batean moldatu behar izan zuten, zegoen traje, antzineko trajeetako bat niretzat. Eta moldatu esaten denean da guztiz, da josi, da moztu, da moldatu dute ahal izan zen guztia. Begira, justari gara iristen Gazteluko plazan, gaur berez jo behar zenuen, bailabletan. Genuen saioa. Bero olatuagatik bertan bera geratu da, baina, ostegoan ikusiko zaitugu. Baina zaitzen zaizu igotzen bali magara kioskora, eta, gutxinez, antzestea ari zarela jotzen bailabletan. Ados? Bai? Venga. Igo gara kioskora, printzipioz gutxinez Iruñean guztiek daki non dagoen kioskoa, aparte Gazteluko plazaren bihotzan izatea da baita ere zuen jotzeko eta jokatzeko lekua, ez? Hasi zineten pasaren astean, duela aste bete jotzen, esan dugun bezala aste arte eta ostegunetan. Hartu duzu pixkat marka, gustora zaude hemen? Bai, ze gainera nik sekula ez nuen aster arte hemen jo, eta ikusi nuen, eman zidan zentzazioa, zela Iruñak daukan eszenatoki bat berea, propioa. Da oso naturala hemen jotzea, edo gutxinez niri egin zitzaidan oso naturala. Beraz, oso gustora. Bai, oso polita, lehen hurbildu gara zentrora eta, akustika berezia doka, zuentzat ikaragarria, ze entzuten da oso ongi? Bai, nik ongi entzuten nire burua, kideak baita, eta uste dut, agian soinua kanporantz pixka bat ere proiektatzen duela. Esan entzen nuke oraindik Iruñan bai badagola giro hori eta jendeak gustuko du, ez, dantzatzea? Bai, nik esango nuke baietz. Egia da agian bailableak oraintxe bertan ez direla esan genezake gazte dantzazaleen fijazioetako bat, baina Iruñerriko folklore estena ikusita badira dantzariak, badira dantzari gazteak. Beraz nik uste dut bailablek bizirik jarraituko dutela, ze hori, agian urteekin bai dela zerbait balio gehiago ematen zaiona edo xarma gehiago hartu. Gero, baita ere jaietan edo Sanferminetan bukatzen dugu denok plazan dantzatzen, Bai, hori bai egia dela. Nik uste dut Sanferminetakoak direla bailable oso arrakastatsuak. Gai aldaketa guztiz, orain arte ezagutu zaitugu txistuaren filtrotik, ez? Baina aparte, lehen aipatu duzu, ez? Ikasi duzu asko, ikasle hona zara, masterra egin duzu. Konta duzu pixkat nor zaren txistutikat edo? Bale, ni Ainhoa González naiz, txistutikat baita, eta nik unibertsitatean ikasi nuen gradu bikoitza farmazia eta nutrizioa.
Sanen zenuke, hiru disiplina horien artean, bai txistua, bai farmazia eta bai nutrizio, elkar elikatzen direla, nolabait, edo zerbait berrerabili duzu disiplina batetik bestean ez hartzeko, edo aldrebes? Farmazia eta nutrizioa bai direla bi disiplina edo bi karrera oso elkarrekin doazenak, eta bai, genituen ikasgaiak aman komunean, eta orduan, bai direla pixka bat oso bateragarriak esan dezakegu. Musikarekin zer ikusea ez dute gehiegi, baina nik bai somatzen dudala, bai musikak lagundu nahuela beste ikasketetan, bai beste ikasketek musikan. Bueno, ja ipatu duzu pixka karrera, ez dakit nola montatu zaren, egutegi guztiak kombinatzeko, eta orain zertan zabiltza? Zer egin duzu? Zazpi kurtsoiek behin bukatu nutelarik, ikasi nuen beste master bat, beste 8. urte bat ikasten, eta masterra da enfokatua entsaio klinikoetan lan egitera. Orduan, nik orain lan egite dut entsaio klinikoetan, ni naiz, esaten dena monitora de ensaios klinikos. Azaldu behar duzu. Bai. Jende oso ez ezaguna da, ez du jende asko ezagutzen. Orduan, nire lana da, entsaio kliniko bat, hasten denetik bukatzen denera arte, bermatzea betetzen direla, bai protokoloa, bai pazienten tratu ona, eta baita ere, datuen kalitatea egokia dela. Gustuko dut imaginatzea, bezakit musikariak goi mailako atletak bezala dauzkazuela dieta oso zorrotzak, disiplina eta batez ere banda instituzionaletan igual ez da kontu. Ez dugu dietarik oraingoz, baina, dieta ez, baina Sanferminetan bai entzun dudala eta ja kontatu diatela badirela amaiketako, Kontatu? Uztairen 7 eta 14 egiten dugu amaiketakoa prozesioaren deskantsoietan, eta horiek bai omen direla, baita ere, beste bandaren bete behar bat. Eta ze jaten duzu, amaiketako arrunta? Suposatzen dut baietz, baina laizter deskubrituko dugu. Adi egongo naiz, aspektu nutrizionalean zer iruditzen zaizkidan amaiketakoak. Eta Ainhoa, ez bazen txistua, ze beste tresnarik izan entzen? Ez dakit. Eta ez dakidala, ez dudalako pentsatu baizik, eta askotan pentsatu dudalako, eta oraintxe bertan, klaro, justo hilabete honetan, zaila da pentsatzea, baina... Pentsatu duzu inoiz? Bai, ez zait bururatzen oraintxe bertan baten bat egokiagorik. Asko gustatzen ezkit trompeta, adibidez, esan dezagun, ez dakit, agian ez instrumentu edo tresna konkreturen bat, zehatzen bat, baina bai, kalean jo daiteken zerbaitek erakarriko ninduela. Txistuaren, esan dezagun, zaku berdinean sartzen ditut nire gusturako edo agian nire bizitza hori sozialerako izan zitezkela, bai gaita, trikitixa, txarangetan jo daitezken instrumentuak, pixka bat hori taldean jo daitezkenak, kalean, jai giroan. Eta lotuta direnak baita ere euskal folklorearekin, ez da? Baita ere, nik uste dut baietz. Eta bihar izango bazenu beste bat ikasteko, gordeta baita ere txistua? Asko. Ez nuke jakingo, hasi, trompete ikasten, gaita danborra, basua, dira pixkat pendiente ditudanak. Momentuz aski daukazu eta asko daukazu oraindik prestatzeko, lantzeko, eta Sanferminetan ikusiko zaitugu kalean? Bai. Gogoz? Sanferminetan asko. Bai? Bai udal txistorari bandarekin, bai erraldoiekin ikusiko nauzue, eta disfrutatzeko gogo askoz. Zeren orain arte, udal txistorariekin asko disfrutatu dut bai dianak, bai bailableak jotzen, eta erraldoiak niretzat gozamena dira. Gogorrak dira, ordu asko dira, bero handia egiten du, jendetza dago, baina guk oso ongi pasatzen dugu. Eta guk. Zeuri. Eskerrik asko Ainhoa gurekin egoteagatik. Igual orain ikusiko zaitugu pixka bat jotzen, ongi ditzen bali bazaizu? Bai, noski.